Erne Valentin, Erne ikusentzule, bandera astindu du itsasoko epaileak, hasi dira, puntualtasun handiz, lege zaharra jarraituz. Ea, 20. segundua burutzen den, informatika bidez martxan jarri dugun kronoak geldi da, baina eskuko hemen guk martxan dugu, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, balioskoa da beraz, hasierako txampa. Hor ditugu launtziak, lehen kaletik Orio, bigarren kaletik Hondarribia, hirugarren kaletik Donostia Arraun, laugarren kaletik Astillero. Jose Luis Korta, lehenengo txampari buruzko eritzia ez dugu asko ikusi, oraindik hasi besterik ez dira egin, baina lehen kaletik beti beldur pixka bat oriotarrek izango dutena, ez? Bai, ino nahi ez duen baliza da hori, eta ikusi da pixkat ondarro bila, pixkat salidan, pixkat lo harrapatu dut du, no? Pixka bitzat, salidatik pixkat atzera, no? Baina hemen handik hasi bakarrik indau, no? Handikan asko pakeritzen da hemen 20 minutu geritzen dira handikan, da gauza asko. Baina dano dakin bezala gaur 3-4 hartuko gero. Eta ikusten da Arraun ondo ate da lamitzat. Baserri zeritzi duzu, hasi dira eta Arraun ematen du, hirugarren kaletik Donostiarrak behar bada pentsatuz hasieran eman beharra dagoela eta gerokoak oso gogor abiatu dira. Gogor ikusi di, ondokoak, bea baino talde indartzoa dien paperez, pixka bat hori da, lehenengotik atzean zure burua ez ikustea, agian ber baino txampa luzeago indartzo egiten duzu, hori, gero ikusi di ze gertatzen den, baino aurreneko timintzat zure burua atzean ez ikusteko, orduan, txampa hori luzatu eta pixka bat bestiekin parean juteko modu egin, Bueno, zuek helikopteroak eskainitako irudi bikaina hau hor duzue begibistan, orain akuarium ingurura hurbiltzen ari dira, gure komentarista tokia pare honetan dugu, Santa Clara uartearen inguruan erreferentzi jator bat hartzeko moduan gara hemen, eta momentuz Orio dator estropadaren buruan, Jose Luis Korta untzierdi bat Orio kartutakoa. Oan garbi ikusten da Orio aurretik, no? Dake ikusten da, Astillero eta Arraun bate parezu zamar, baina mentak atxikia dia bandika. Untzi bat ez dute erabat lortu, baina hortxe, 2-3 segundu Baserri Orio kartu ditu jadani. Eta hori dagoeneko nik uste dute barruan daudena ja ikusten dute baborre aruntze begiratu eta beste 3 ontziak zertxo bat atzeago horrek izugarrizko poza ematen du animo ondila eta nik uste dut dagoeneko abantai hori lortzea oso garrantzitsua da, ikusten ditugu bestaldetik, ontziek nola salto pixka bat egiten duten, olatu garbila dago, baino ia horrela jarraitzen duen eta gero barrurantzekuan horiek aprobetxatzeko modua den, Korta beti hemen punta inguru hontan olatu pixka bat izaten da eta gaur ere bada. Ikusten da hori jobeak salto gehiago itetu lauan, Astillero baino. Astillero dano nahi duen puntu bauan etorriko dano, hor plantxa gainen hor esaten da olatu garbiago, eta irutzen zait, Astillerokoan oan inberdu jola hori jo heldu mitzak, horretz espalima jo zaila esango du hori jo ginibitzea, no? Momentu honetan zailtasun gehiago Jose Luis Kortak ezan da bezala, Orio eta Hondarribiaren zatere, Baserri. Hori, lehenengo hemen, beti, orain dauden puntu horretan, hemen paseo berriko kantoi horretan olatuak txok egiten du, eta horre berriro itzuli egiten die urak, eta horre pixka bat mugimendu hor dago, Eta pixka bat hori Kortak esan duna, Beste aldetik, laugarren kaletik eta hirugarrenetik, Astillero orain dagoen hortan lasaitasuna dago, eta horre abantaila hor lortu behar luke, Ez dirudi Astillero oso indartsu hasi denik, baina hau 20 minutuko estropada luzea da, eta 3 minutu eta 47 segundu orain lanean hasi diren eskerostik, Oriotarren paladak hor 39 gure lankideek hartu dituztenak, erritmo bizian doaz, Jose Luis Korta? Beida ez du ematen horre bizi diguaztinik, baina hartu kilometroak inatuta hori ematen du, no? Baina ikusten da Arraunen ondo ikola hori luze ikusten da, no? Eta naiz eta kale txarretik joan, gaur ez dago izugarrizko diferentziarik eta momentu txarrena behar bada pasadute honezkero, ez? Hemen puntetak hori izaten da, hemen itxasuak egin akuarien aldetik handa isla baino jo hemendik jotzen du beti olatuak hemen, izte ditu txikiago dago, errebotien etortzen da hemen, no? Zikinago, baina ikusten da hori jo ikere ondo dikola Arraunen luze, ikusten dira konfientza ondiak etigo, ez dira Arraunen. Valentin Elgezabal lankidearen ganagoaz, bera epaile eta delegatuien inguruan da, eta Valentinek esango digu, orain artean klubetako ordezkariek eta arduradunek nola jarraitu dituzten hasierako 4 minutu hauek aurrera Valentin. Ez dugu entzuten gure lankidea, bien bitartean horre ikusten duzu Oriotarren lana, baita ere Hondarribia,
eta bada mugimendu pixka bat, eta agian bueltan ikusiko dugu, Poparian hor olatuak hartzerakoan nola moldatzen diren untziak. Hemen joana luzea da, badakizue Ziaboga bakarrera egiten direla beti Donostiako estropada nagusiak, eta baserri badirudi Orio abantaila hartzen ari dela, eta Hondarribia bigarren postuaren jabe dela une honetan behar bada. Bigarren postu horri eusten ari zaio, eta orain dagoen puntu horretan parekotasun handia dago, ez dago ez babesarik eta ez olaturik lau taldeantzako leku berdintxuan daude guain, eta lehen aipatzen genuna, agian hori jok teorikan kale itxarren azuni, agian hori lortzen duzu taldeai motivazio gehiago emateko, grilla gehiago sortzeko, eta ikusten dene dudarik gabe hori jo puskatzea atera dela, eta atzetik jo berrian aurri hartu eta horrei mantentzeko, Jose Luis Kortajarreta oso ikusi dugu jarraitzen helikoptero bidez hartutako irudia. Momentutxo bat, Valentin, behar bada, hor ikusten da, Maxu Zarrak utzitako eskola, altxerrik ezan duzu izan zarela berarentzat Maxu, eta zeiruitu zaizu arraunketa era hori? Ona, arraunen ikiarri luzeiko astita, hori da hemen, indarra daketa arraunen luzeite bari madue, treineloa jungo da, horri dudarik ez dago, ikusten dira ikiarri ondoiko astilla arraunen. Aurrera, Valentin! Xabier Arrieta ondoan daukagu, Xabier, etxea batean, eta orain arte horiok alde egin du. Hori ikusi dugu, bote bat pixka baino gehiago emateigu, eta estropada, hemen ikusten nahi dena, berantzen da. Bigarren luzea askoz importanteago izango da, Ziabogatik nola ateatzen eta kontuan izan beharko dugu, ez? Garrantzitsu dena, nola maniobra egiten dugun, eta hori ikusiko dira Ziabogetan diferentziak, ez? Hor ikuste ditu pare-parean, baino aldeak izango dira Ziabogan. Zaila izango da batez ere ostegunean gertatuzuna ikustea. Oso zaila, denboraldi osoan diferentzi gutxi izan dira, eta oso zaila dago kontxa. Suerte, Xabier. Eskerrik asko. Aurrera, Mikel. Baserri, ari ginen aztertzen hemen helikopteroak emandako erreferentzia, eta badirudi Orio joan egin dela bigarren posturako lehia latza dugula Astillero eta Hondarribiaren